2183 koronavirus kasu hauteman ziren atzo Nafarroan. Kutsatze gehien izan dituzten artean nabarmentzen dira Iruña 600 kasurekin. 2183 koronavirus kasu berri hauteman dira Nafarroan. Osasun bideak asteartean eskainitako behin-behineko datuak dira. Igandean 1385 positibo berri zenbatu zituzten, larunbatean 1314 eta ostiralean 1854. Aintzineko egunetako datokin alderatuta gorakada txiki bat izan da oraingoan. Halere, duela astebete 3507 kasu izan ziren eta duela 2 aste 3136. Kutsatze gehien izan dituzten udalerrien buru Iruña ageri da, 600 kasu baino gehiagorekin. Auzoen artean Arrotxapea, Txantrea eta bigarren zabalgunean nabarmentzen dira 108, 78 eta 74 kasurekin urren ez urren. Ondotik udalerri hauek daude Tutera 124 kasurekin, Burlata 57rekin, Barañain 54rekin eta Aranguren 52rekin. Azkenik aipatu ere, 14 eguneko 100.000 biztanleko inzidentzi metatuak 6.000 kasutik gorakoa izaten segitzen duela.